Ordu batzu baino ez dira falta, hemen atzean suziria botatzeko eta munduan Euskal Herria hain ezagun egiten duten festa handiei hasiera emateko. Ordu gutxi batzuk baino ez dira falta, baina honezkero hainbat izan dira aldarrikapenak San Ferminen testu inguru honetan. Gaur bertan esate baterako animalisten ekimena izan baita, hementxe bertan Udalplazan, bezperan bestalde bart gauean feministak izan dira, eraso matxistei aurre egiteko dei eginez Iruñeko kaleak hartu dituztenak. Bihar, goizean goizetik saio berezi izango duzue 11 telebistan eta horretan arituko gara gainera taldeko kide guztiak. Eta bestalde platoan izango ditugu, baina kaleko elkarrizketak ere izango ditugu biharko goizan zehar 10:00-takoak dira. Herri San Ferminak hainbat gune izango baitira, goizan goizetik martxan izango direnak, bertan izango ditugu, Bidatz Villanueva eta Loitzune Amatria. Tira, bihar goizan ez da, aitzakeri faltako, kalean aurkituko duzu bat emate edo beste? Bai, hori ala espero dugu. Akizuenez, Herri San Ferminetan ere bigune zabaldu dituzte aurten ere, O plazan eta Errekoletas plazan, eta Txupinazoa baino lehen ere bertan eginen dute 10:00-takoa, eta bertan izanen gara, bertako giroa jasotzeko, eta ea ere zer jateko betarik dugun ere. Biharko egunean 10:00-takoa egitea garrantzitsua izaten baita, luze jotzen duelako. Loitzune, bitxikeriarik ere etzaigu faltako? Segurazki ez dut, badakizue beroa espero dugula hemen Iruñean, eta balkoitik segurazki ura botako dute, ea olakorik harrapatzerik dugun, dena den Nabarreria plazan ere izanen gara, bertako giroa jasotzen, Carmen kalea ere bai bisitatuko dugu, eta Txupinazoa, oinez txokoko Txupinazoa jasotzen ere saiatuko gara. Aurten izan ere, Txupinazo berezi ere espero baita. Bai, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek botako dute txupina bertan, badakizue aurten oineza lesakan izanen dira, eta Tantirumairu ikastolak ospatuko duela eta antolatu duela, eta bertan izanen gara, giroa jasotzen, eta espero dugu dena ongi ateratzea ez. Eta jarraipen berezi hori ez ahaztutzeko gainera, spot oso polita egin du, Iruñeko lantaldeak, tira, segidan ikusi ahal izango duzuena, gaurko gai nagusiei tartea eskaini aurretik. Irundarra! Gora San Fermín! Nik San Ferminak 11:00-arekin. Nik San Ferminak 11:00-arekin. Talesaka? San Ferminen aitzinetik goiko bihurtu den hitzordua izan da gaur ere Iruñako udaletxe plazan zezenketen kontrako elkarretaratzea egin dute eta adierazi dute San Ferminetan zezenak torturatu ondotik hil egiten direla, hori lehenbailen gelditu behar dela eta horretarako bidea herri galdeketak direla. 10 ekintzailek bat egin dute dagoeneko urteroko bihurtu den zitan Iruñeko udaletxe aurrean bildu dira anima naturaliseko eta petako kideak zezenketen aurka egin eta animalien eskubideen defentsa aldarrikatzeko. Entzierroak eztabaida sakona behar duela uste duten arren, jendearen gehiengoa zezenketen aurka dagoela iritzita galdeketa egin dadila exigitu du Aida Gascón anima naturaliseko zuzendariak. Es una consulta ciudadana a favor de prohibir las corridas de toros, ganaríamos. Otra cosa es el encierro, que aunque como organización de defensa de los animales también rechazamos, entendemos que merece un debate más sosegado, pero las corridas de toros todo el mundo las rechaza. Horrez gain, erakunde publikoek zezenketak finantziatzeari utzi beharko lioketela esan dute, odolik gabeko San Ferminak lortzera bidean. Gasconen arabera, diru publikorik gabe eliratekelako aurrera aterako. Y que de una vez por todas este espectáculo pues deje de ser subvencionado por dinero público, porque sabemos que sin dinero público las corridas de toros no sobrevivirían, se ahogarían en sí mismas, porque no hay afición real, no hay afición suficiente para sustentar este espectáculo. Ohikoa izaten da San Ferminen atarian herri mugimenduek aldarrikapenerako tartea hartzea. Horren erakusle da Bart mugimendu feministak egindako manifestazioa ere. Gauez egin dute manifestazioa 100 emakumek haietako askok beltzez jantzita indarkeria sexistaren aurrean intsumisoak direla nabarmentzeko. Kaleak beltzez jantzi ditugu,
intsumisak garela oihukatzeko. Argi utzi dute ez dutela indarkeria sexista toleratuko eta beldurra aldez aldatzen ari dela jakinarazi dute. Hego Euskal Herriko ia sindikatu guztiak hedabideen aurrean agertu dira, elkarrekin gaixo dauden presoen inguruko agiri bat aurkeztu eta Euskal Herriko egoeraren irakurketa egiteko. Agerraldian, ELA, LAB, UGT, Steilas, SK, 3N eta Etxalde sindikatuak izan dira. Komisiones Obrerasen hutsuneak adierazpenaren edukiarekin zerikusirik ez duela adierazi dute, eta sindikatuak erabateko sintonia eta adostasuna agertu du gaixo dauden presoak askatzearekin. Agerraldian, sindikatuek bat egin dute Eusko Legebiltzarrean parlamentarien 188ak onartutako adierazpenarekin, non gaixotasun larriak dituzten presoak 3. graduan sailkatu eta espetxetik ateratzeko eskaria egin zuten. Sindikatuek hainbat eskaera egin dizkiete Espainiako gobernuari eta espetxe erakundeei. Sindikatuok eskumena duten agintari eskatzen diogu indarrean dagoen estatuko legedia eta nazioarteko estandar zorrotzenak aintzat hartitzatela, gaixotasun sendaezin oso larriak dituzten presoak 3. graduan sailkatzea eta espetxetik ateratzea ahalbidetzeko. Espetxe erakundeen idazkaritza nagusiaren 3/2017 instrukzioa indargabetzea eta barne ministroak adierazitako irizpidea zuzentzea. Irizpide horrek legalitate eta humanitate oinarrizko printzipioak urratzen ditu. Foro Sozial Iraunkorraren izenean, Agus Hernanek ibilbide desberdinetako sindikatuek adostutako akordioa txalotu du, eta Euskal Preso Politikoen kolektiboak banakako espetxe onuren bidearen alde hartutako erabakiaren garrantzia ere azpimarratu du. Emaitza hauek ikusita, bai estatu dezakeguna da, denok batera, erakundeek eta gizarte zibilak, norabide berdinean arraun egiten dugunean, aurrera egiteko aukera gehiago daudela. Era berean, eragile guztien arteko elkarrizketan sakontzen jarraitzeko konpromisoa hartu dute. Helburu argi batekin, ibilbide horri bat definitzea, zentzuzko epe batean eta zentzuzko bideetatik presoak itzultzeko estrategia diseinatzeko. Bizkaiko zahar-etxetako langileek manifestazioa egin dute lan eta bizi baldintza duinak aldarrikatzeko. 16 hilabetetan 210 greba egun egin dituzte, 35 orduko lanaldiak, 1.200 euroko soldata eta pertsonal gehiago eskatzeko. Badakizu gatazkan gaudela, jarraitzen degula, akordio bat sinatu gendula Miribilla erresidentzian, eta momentutatik aurrera ez dugu kontakturik eduki ez diputazioarekin, ez patronalarekin, eta bagatoz esatera gatazkarekin jarraituko degula gure erreibindikazioak lortu arte. Akordio horrek agerian uzten du posible dela akordio hori sinatzea, gure erreibindikazioak bidezkoak direla, baina argi dago ez patronalak ez dipuk ez daukatela borondaterik. Zahar-egoitzetako langileena lan gatazka arrunt bat baino gizarte eta genero arloko gatazka dela salatu dute. Emakume izate hutsagaitik, Foru Aldundiak eta patronalek menpekotzat eta manipulatzeko errazak balira bezala tratatzen dituztela azaldu dute. Oraindik ere, zaintza lanak emakumeen ardura izaten jarraitzen dutela salatu dute, eta Foru Aldundiak sektorearen prekarizazioa baliatu nahi duela enpresa lagunkiden mesedetarako. Gainera, azken hilabeteetan Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta patronalek 180ko gutxieneko zerbitzuak ezarri dituztela adierazi dute, borroka itotzeko makineria juridiko oso bat abiaraziz. Hala ere, hitzarmen duin baten alde borrokan jarraituko dutela argi utzi dute. Esan behar dugu, esan bezala, ez daukagula kontakturik eta egia dela zerbitzu minimoen bitartez saiatzen ari direla
gure greba eskubidea urratzen, eta egoera horretan gaude, baina aurrera jarraituko dugu eta esandakoa. Borroka jarraituko du gatazka konpondu arte. Ez da abiadura handiko trenik izango Baiona eta Bordele artean. Ez behintzat oraingoz. Emmanuel Macronek Paris eta Bordele arteko linea estreinatzean iragarri du, Bordeletik Tolosara eta Bordeletik Hendaiara arteko bideak ez direla oraingoz egingo. Frantziako presidentearen hitzetan, proiektua garestiegia da eta lehentasunak markatu beharra dago. Bordeleko auzitegi administratiboak AHT-aren aurkako taldeei eta hautetsiei arrazoi eman, eta Bordele eta Akize eta Bordele eta Tolosa arteko zatien onura publikoko izendapenak baliogabetzat jo ondoren egin ditu presidenteak adierazpen hauek. Auzitegiaren erabakiak are gehiago trabatu du azpiegituraren balizko etorkizuna Ipar Euskal Herrian, eta Akize eta Gasteiz AHT bidez lotzeko proiektua ere kolokan jarri du. Hain justu Gasteizen legezbesteko proposamen bat aurkeztu berri du EH Bilduk, bi helbururekin. Batetik, Eusko Legebiltzarrak gaitzetsi dezala AHT-aren inguruko kudeaketak beren hitzetan eraginduen diru xautzea, eta bestetik, Eusko Jaurlaritzak xauketa horren erantzukizun politikoak iker ditzala. Legebiltzarreko mailak atzera bota du gaur bertan EH Bilduren proposamena. EAJak eta PSek bat egin dute eta Bakartxo Tejeriak kalitatezko botoa erabili du. Diputazio iraunkorra ez da batzartuko beraz, AHT-aren kudeaketaren inguruko inolako ikerketarik egiteko. Nafarroan ere, AHT-aren aurkako mugimendu esanguratsua gertatu berri da. EH Bildu, Aldugu eta Ezkerrak hainbat sindikatuaren ekimenarekin bat egin dute eta tren azkarrari buruzko negoziazioak ixteko eskatu diote gobernuari. Nafar gobernuak segitzen du Madrilekin AHT-ari buruzko ituna sinatzearen alde, baina ez du oraingoz behintzat akordiorik lortu. Gero eta trabatuago dago beraz, abiadura handiko trenaren bidea Euskal Herrian. Kataluniak prest du erreferendum legea. Urriaren bateko galdeketa nazioarteko legedian oinarritu dute eta Espainiak autodeterminazio eskubidea biltzen duten hitzarmenak sinatu izana du helduleku juridikotzat. Sí, forma part de l'ordenament jurídic espanyol en tant que l'estat espanyol ha signat i ha subscrit tots els tractats internacionals que el que fan és reconèixer aquest dret a decidir la condició política que nosaltres tenim com a país. Espainiaren debekua legez hausteko oinarria ezartzea du helburu atzo goizean Junts PSi eta Kupeko diputatuek aurkeztutako legeak. Alegia, salbuespenezko erregimen juridikoa ezarriko du Katalunian independentziarako erreferenduma egingo dela bermatzeko. Badakite desobedientzia ekintza dela, baina koherentziazko ekintza omen da jaso duten mandatuarekin. Baiezko botoak ezezkoari irabazizkero, Kataluniaren independentzia izango da ondorioa. Gehien jota urriaren 3 aldarrikatu beharko luke Kataluniako Errepublikaren independentzia. Òbviament i immediatament s'haurà de declarar la República Catalana, la independència de Catalunya i en els 2 dies subsegüents al recompte de vots haurem d'obrir el procés constituent que ha de ser el que ens ha d'ajudar i el que ens ha de portar a la creació d'allò que haurà decidit la majoria de la gent, la República Catalana Independent. Ezezkoak irabaziz gero, hauteskunde autonomikoak deituko lituzkete. El president, que ja s'haurà begut l'aigua del Carmen, potser no li caldrà amb ell, convocar unes noves eleccions autonòmiques. Erreferenduma baliozkoa izateko gutxieneko parte hartzerik ez du ezarriko legeak. Horregatik, Marta Rovira, Junts PSiko diputatuak nabarmendu du erreferendumaren arrakasta parte hartzearen menpe dagoela. Baita baietzaren eta ezetzaren aldeko kanpainak behar adinako ordezkaritza izatearen menpe ere. L'èxit d'aquest referèndum depèn que tingui una participació molt elevada. L'èxit d'aquest referèndum per nosaltres depèn que garanteixi una campanya amb plena representativitat i competitivitat de totes les opcions, per tant l'opció del sí i l'opció del no. Carles Puigdemont presidentearen ustez, Kataluniako erreferendumaren harira sortu den parte hartzekatea herrialdearen bazter guztietara helduko da. Presidenteak esan du, urriaren batean ez dela egongo trenen arteko talkarik. Dia 1 d'octubre no hi haurà cap xoc de trens. Batek aurrera egingo duelako eta bestea bide bazterrean geldituko delako. Espainiako gobernuak orain arte bezala ez du jarrera aldatzeko keinurik egin,
Baiezkoak irabazizkero, independentzia aldarrikatzeko ezarritako 48 orduko epeari erreferentzia eginez, Soraya Sáez de Santamaría, Espainiako presidenteordeak argi utzi du. Espainiak nahikoa dituela 24 ordu, legei helegitea jarri eta horiek geldiarazteko. Está clara, el Estado ha demostrado que le bastan 24 horas para recurrir esas leyes y obtener su paralización. Gaurkoan, Juan Maria Burtok udalak bere aldetik egingo zituen itsasadarreko uraren analizin berri eman du. Analisi hauek triatloi proba ondoren emandako 5 leptospira kasuen ondoren dator. Analisi hauek itsasadarreko 4 puntu ezberdinetan burutu dira, Areatza udalaren aurrean Zubizuri inguruan eta itsas museo parean. Emaitzak argiak izan dira, ez da leptospira kasurik antzeman eta ondorioz ezin daiteke infekzioen jatorria zehaztu. Aburtok argi adierazi du beste behin itsasadarra ez dela bainora zuzenduriko gune bat, baina honek bertan ekintzarik egin ezin denik ez duela esan nahi. Itsasadarra ez da bainatzeko eremu egokitua. Etenik gabe lan egingo dugu. Itsasadarreko jardueren antolaketan kontuan hartu beharreko erabilerak, arauak eta gomendioak argituko dituzten protokoloak ezartzeko. Horretarako era koordinatuan lan egingo dugu itsasadarrarekin lotutako eta bertan lanean diharduten enpresa, erakunde eta instituzioekin. Horrez gain, Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoari eskatuko diogu analizia jarraitzeko eta inguru giro ministerioarekin elkartuko gara itsasadarraren urari buruzko konbenioa berriro sinatzeko. EH Bilduko Aitziber Ibaibarriaga bozeramaileak aldiz, orain dela urte batetik uraren arazo hauei jakinak direla adierazi du, eta mota honetako kirol proben aurretik osasun kontrol gehiago egotea eskatu du. Etapa lasaia zirudienak amaiera beldurgarria izan zuen. Tentsioa eta lehia errespetuaren eta kiroltasunaren gainetik gailendu ziren Frantziako Tourreko 4. etaparen azken metroetan. Esprinean, bultzadak, gurpilukiketak eta era guztietako trikimailuak erabili zituzten txirrindulariek. Esprina lehiatu zuten gehienek izan zuten jarrera makurra, baina guztien artean bat nabarmendu zen, Peter Sagan. Helmugako marratik 50 metrora eta esprinterrak ziztu bizian zijoazela, eslovakiarrak ukondo atera eta lurrera bota zuen Mark Cavendish britaniarra. Publizitate esiaren aurka kolpe latza hartu zuen dimensiondatako txirrindulariak eta beratzetik zetozen John Degenkolb eta Ben Swift ere lurrera jauzi ziren. 30 segunduko zigorra ezarri zioten lehenbizi Sagani, baina hausnarketa egin eta eslovakiarra lasterketatik kanporatzea erabaki zuen Tourreko zuzendaritzak. Saganena ezen izan azken metrotako maniobra itxusi bakarra, baina ekarri zituen ondorioak lazgarriak izan ziren eta hortik zigorra. Cavendishek ospitalean amaitu zuen lepauzaia utxita eta Degenkolb eta Swiftek ere kolpe latzak hartu zituzten. 7 urte ziren Tourrak ez zuela sprinter bat kanporatzen. Azkenekoa Mark Renshaw izan zen 2010ean eta aurreko kasu bakarra Tom Stilsena izan zen 1987an. Garaipenaren zaporea dastatu eta hurrengo egunean Frantziako Tourretik kanpo geratu da Peter Sagan munduko txapelduna. Arrazoi ezberdinengatik Tourra hasi eta 4 egunera Alejandro Valverde, Jon Izagirre, Peter Sagan edota Mark Cavendish bezalako izen handirik gabe geratu da lasterketa. Ikuskizunak aurrera darrai ordea.